Lehendakaria izaten ari den alderdi politikoekin eta Euskal Sozial ordezkariekin, bileren barne gaur goizean PPko lider Antonio Basagoiterekin elkartu da. Biek terrorismoari amaierako eta demokrazia irabazteko zeintzuk izan diren arrazoiekin ados daude. Honetaz gain, lehendakariak markatutako askatasuna eta bizikidetzaren aldeko konpromesuak dituen lehentasunekin bat atoz. Bilera honetan, behin ere, alderdi politiko eta sozialen arteko unitate eta adostasunaren alde lan egiteko konpromesua hartu du. Azaroanen hauteskundetatik aterako den gobernuari neurri zehatzak kolaborazioz eta leialtasunez planteatuko dizkiola jakinarazi dio Basagoitiri. Lehendakariak PPko liderrari euskal gizartearen interesa orokorraren alde lanean aritzen jarraituko dela ohartarazi dio. Lehentasunak bizikidetza askatasunean, ekonomia eta enplegua izanez.